Nirekin gaur, zuetaz aparte, hautagaitza guztia, Joseba Egibar Artola, Gipuzko Buru Batzarreko presidentea, eta Mikel Pagola Tolosa, Urnietako gure alkate gaia edo gure kandidatua dauzkagu. Talde itxura, eman dugun talde bezala lan egiteko eta talde bezala kudatu ditugun gauza guztiak. Eta guk ere hori nabarmendu behar dugu. Guk hemen talde bat aurkezten dugu. Hor daude, Maribel, Bakero, David Rosco, Koldo Aramendi, Miren Martirena, Manuel Mayo, Maribel Zumalakarregi, Gaspar Esnaola, Josabe Bilbao, Mariti Sarasola, Luis Alberto Mangas, Irene Goikoetxea, Agustin Iriondo, Amaia Bakero, Iñaki Goinaga eta Mertxe Estebe. Txaloa mesedez. Nik bai hemen da Andoinik nator, aurreko azten, asteotan, astigarra gandar nanin, da bilagonaz, itzurkil da. Toki guzti hauetan ikusten nahi zena, eta hori bintzat esperientzi hori kontatu nahi nitzueke. Ikusten nahi jende gaztea datorrela. Gure hautagaitzak jende gaztez gozatuta daudela, eta badagoela halako konpromiso berritze bat. Eta hori gauz importantea da herrigintzan. Garbi euki hemen giza talde bat dagoela, giza emakume osatutako talde bat, eta lagundu inber diogula. Lagundu inber diogula, ez dula balio esatea, aukeratu iskiau, alkatea tedek, eta talde hortzeok, eta hemendik lau urtera, edo aurkezunetara bitartean, hor konpon, horrek ez du balio.